Leiotikan taldea 1982 urtean sortu zen, Aitor basua, Patxi gitarra, Gorka ahotsa eta Kike bateria partaide zirelarik. Hurrengo urtean, Kikek taldea utzi eta Titi sartu zen, orain arteko formazioa osatuz. Azken labekadako punk hardcore melodikoa egiten dute, hitz burutsu eta interesgarriz ongi hornituta. Iruñeko eskenatokiak ongi ezagutzen duen talde honek kanpoko begiradak bereganatu ditu 1988ko ekainean argitaratu zuen. Hemen ez da ezer aldatzen bere lehenengo diskari esker. Orduz geroztik taldea kontzertuz kontzertu eta jiretan ibili izan da. Diskoak patxadaz eta presiorik gabe prestatzeko ohitura dute. Orain arte 6 argitaratu dituzte eta guztiak Iruñeko Gor disketxearen esku. Azken diskoa, Harold, itzelezko 15 kanturekin dator. Kantu landuak eta zehatzak dira, Leiotikan unibertsoa indartzen dituztenak. Musikaz gain programarentzat plazer bat izan da beraiekin arratsalde bat igaro izana. Begira, Aitor, hau da gure lehenengo maketa, ez dakit gogoratzen duzun edo. Ez grabatu genuen edo, denbora asko pasada. Hau, horretzen naiz, 85an grabatu genuen, gau batean grabatu genuen, eta gure lehenbiziko esperientzia izan zen, estudio batean, eta denok batera grabatu behar izan genuen, gero ahotsak, eta gero puntio bat, hartu zinituen. Azker, nengo gunean ikuste ditu nintzen, eta kristona, egin genuen, barrua. Bai, hoize da. Gainera hemen badago nire guraso etxeko telefonoa, oraindik noizbenka norbaitek deitzen duela. Bai, kontzertuak eta begira, zenbat urte pasa dira, 17 edo? 17 bat, bai. Egin genuen kolasa, eta dena 125 sale egin genituen. Eta lagunen artean banatu ginen, eta kolase. Eta ala ere nahiko harrera hona izan zuen, jende askok deitu gintuen zuzenean jotzeko, eta egia esan, zortzegutan grabatua izateko ongi, ez da? Bai, tita baten grabatu genuen. Eta gero, gure bigarren maketa. Bai, Dinero Recordsekin atera genuen, bai. Eta, hemen ja denbora gehiago edo eman genuen hau grabatzen. Xoten egin genuen, ez da? Arrasaten, bai. Xoten arrasaten, Iñakirekin, gaur egun uste dut gozen edo, ez? Bai, egia da, bai. Arrasaten. Bai. Teknologia gure diskoa, azkenean Gorrek atera zigun diska, eta azkenean maketetan eta genituen abestiak sartu genituen, eta ez dakit oso disko, ez dakit nola esan, potentea, ez? Bai. Zuze duzu gogoan grabaketan, edo... Grabaketan nahiko pardilloak ginela eta oso estudio serioa zen. Estudio profesionala zen, hor gu gazte joan ginen grabatzea. Gero hasia batean oso poztik gaitu ginen soinuarekin eta kantuekin, baina defekzioa izan genuen. Baina lehenengo esperientzia. Hoxe izan zen, bai. Iruditu ditzaigun oso soinu artifiziala zen. Hori da, kalitate handia, baina, klaro, guk ez genituen gure buruak hemen isladaturik ikusi. Jebiak. Jebia, ez? Eta hori, Jebiagoa. 2 urte geroago, 2000 urtean, Lur diskoa grabatu genuen, eta, nire ustetan, diska decepzionatu, gelitu ginenez, lehenengo diskoarekin, honi beste zera bat eman nahi izan genien, beste soinu mota bat. Gordinagoa, ez? Hoi da, izan ere, igual lehenengo diskoaren soinua oso artifiziala zenez, hori eman nahi izan genion zerbait naturalagoa, gordinagoa, zuzenagoa. Eta zailagoa entzuteko. Niretzako agian hau da hoberena, zuzenagoak dira. Ez, igual soinu aldetik ez dago gaizki, baina bai dela egia oso iluna dela eta letrak ere pixka bat triste samarrak dira.
Eta bueno, batzuk oso maitatuta dute disko hau. Bai, Beste bai, batzuk bai, igual baztertu intzuten. Nik ezaguna baditut gustokoen daukaten disko hau dela. Bueno, ere baditut beste batzu esaten dutena, disko hau ez dutela txerrit. Eta gero, bueno, 2003 urtean, lur, atia eta gero, kontzertu asko egin dituen, baina gero geldialdi bat egin behar izan genuen, izan ere osasun arazoak, izan genituen. Beso apurtu, bestea tal, alako gauzak, eta egia esan beti oso lasai ibili gara. Bai, baina ni konturatzen naiz, geldialdiak egin genituenez, ordu asko eman genituela lokalean, kantu berriak prestatzen eta hola. Eta gero 2003 urtean atera genuen disko hau, eta kriston materiala, material asko genuen, kantu asko. Bai, eta gero bestaldetik ere Iker Piedrafitarekin grabatzera joan ginen. Ja pasatzen gara, ez da, ilunago ederrago, hemen ere estudio aldaketa egin genuen, eta estudioetara joan ginen, Alberto Porresekin. Eta disko hau ez dakit, ongi dago, gustatzen zaigu, baina azkenean sin más. De transición. Transición, baditu bera bestiak, zuzenean jotzen ditu gore, nahiko bai, asko. Baina disko moduan ez dakit, ez dakit. Hor gelditu da. Gero 2011an, hau disko atera zen eta rekopilatorioa zen, nolabai gure lehenbiziko 18 urteak ospatzeko rekopilatorioa bat, eta baditu ere rarezak eta lako gauzak, nahiko bitxia. Bildumetan eta agertu direna bestiak sartu genituen hemen, ez ikusi mendizaleak eta bigarren maketaren kantu batzuk. Eta azkena iristen gara, ez, gure azken diskonetara jarol, Disko honekin, orain dela gutxi grabatu genuen, 2012koa da. Esan behar da, grabatu genuela Iker Piedrafitarekin, berriro, El Sótano estudioetan, eta nire ustez kriston teknikaria da, kriston estudioa du, orduan oso ongi konpondu ginen, berarekin. Eta gero beste gauza bat, lehenbiziko aldiz eta kriston ilusioa geneukan, atera dugu viniloa. Viniloa, revival bat eolako zerbait viniloarekin, orduan guk nahiko vinilo zaleak garen aldetik, esfortzu ekonomiko bat egin genuen ateratzeko viniloa. Gauza bat eta gero ere disko vinilo batzuk ere honetaz hitz egiten duzula ekarri dizkizut etxean entzuteko, gure garai haietakoak dira, jarriko dizkizut, Hombre! Hala, ikusteko, hori, aber zer horitzen zaizuen. Garai zaharrak gogoratzeko. Chemical People, klasiko gutxate hau Prinen ignizion. Gero, famatu ziren, pilo bat, baina deskubritu genituen disko honekin, eta kristona. Eta, hau ja zure gustoko, dire ustez, dena hardcore estiloa aldatu zuen diskoa. Eta, hau izan zen lehenbiziko diskoa, estilo horretakoa. Influenzia asko. Oso nabaria. Gustatzen zitzaizkion hasiera hartan eta gaur egun egia esan asko atsegin ditugu da. Hau da, eraman eta zuek. Mila esker. Zenen ditut. Eta esango, eta bueltako zuk eramanen duzu hau guztia? Zera, ensaioan, egonen gara orduan. Bai. Aber, horka deitu hartu dugu ere. Ostirara bostetan. Beti bezala, Bueno, vale. Agur.